Ongi etorri adiskide maiteok eneagramara. 9 punta dituen giza arketipoen izarrera. Ahots eta aurpegi ezaguna gaurkoa. Irratian eta telebistan asko aritutakoa. Elkar ikusiko dugun bigarren aldia da hau. Eta lehenengoan ni izan nintzen elkarrizketatua eta bera elkarrizketatzailea. Nola aldatzen diren gauzak, kamarada. Izan ere, gaurko gure gonbidatuari elkarrizketatzaileen maskara eranzten saiatuko gara, azpian zer dagoen ikusteko. Eneagramaren laguntzaz beti bezala. Gaur, Eneagraman, Julen Telleria. Ongi etorri, Julen, zer moduz? Eskerrik asko ondo. Eskerrik asko zuri gonbidapen hau onartzeagatik, Eneagramari beldurra ez izateagatik. Ez dakit Eneagrama zeo zerote zenekien. Ez, justu lehen komentatu dizut off the record nola gonbidapen hau jaso nuen goiz hortan bertan, irratian, aipatu zuen batek, kolaboratzaile batek, eta denok begiratu genion oso arraro. Zaizken sekula entzun ere egin. Enea zer? Enea what? Enea nola esan duzu? Eta gero zuen gonbidapena jaso, eta pixkat aritu naiz begiratzen daula. Eta, beldurrik olako gauzeinik uste dut etzaila izan behar. Aurrera egin behar da. Gero norbera dauka fedea, gauza bakoitzetan, eta nik gauza onak esate bali maizkiazue sinistuko dut. Fedea izango dut, eneagramengan ere. Eta txarrak baztertu eta listo, ezta? Bueno, oso ondo, esan dut sarreran irratian eta telebistan aritutakoa zarela. Gainera esan daiteke, ia beti paraleloan, ez? Goizean batean, arratsaldean bestean, beti konpaginatzen. Ez dakite kutunikote daukazun bi hoien artean. Egia da ere irratia geroz eta telebistagoa dela, ez? Asko sartzen da, bideo podcastanen adibidea dugu, adibidez. Baina baduzuela kutunik, gustatzen zaizu zeure burua ikustea, edo nahiago duzu ahotsaren atzean eskutatzea? Ez daukat pegarik nire burua ikustearekin, ez da gustatzen zaidala. Baina nik adibidez harik eta hori egin izan dut beti, eta egiten dut, eta defendatzen dut egin behar dela. Telebistan lan egiten dugunok ikusi behar dauka gure burua. Eta irratian gabiltzanok ere entzun behar dauka gure burua. Nik ez daukat justu ahotsik ederrena nire burua entzuteko, baina hortan ere ari gara poliki ikasten. Ni irratian hasi nintzenean aitak esan zidan, bastante ondo. Patxarrero ahots horik enduta, eta beste bat tabakoa ere utzi nuen, eta horrek ere, eta parrandak ere jazitut hainbeste egiten, eta horrek ere laguntzen du. Baina ez daukat horrela bat garbi aukeratzeko irratia edo telebista. Biek dauzkaten eretzat abantaila handiak, esateaterako irratian guk kako txartean nahi duguna egiten dugu. Autonomia ikaragarria daukagu, eta gu gara zuzendari, gu gara realizadore, gu gara esatari, gu gara dena, azken batean. Orduan gure erabakiak defendatzen ditugu irratian, eta hori guai dago. Eta telebistan aldiz, maila beti daukat jarrita. Telebistaranik beti horrela egin izan nulan telebistan ni iristen naiz. Engranaje batean. Hori da, dena, engranaje erraldoia da telebistakoa, erraldoia. Nik neronek ere ez dakit horzema pieza da biltza. Eta ni iristen naizenerako ia dena egin dago, eta falta da, horri pixkat ahotsat arpegia jartzea. Eta hori ere, niretzat erosoa da. Jarritako mai batean eseri eta gozatzea, hori da niretzako telebista. Oso ondo, espero hemen ere gozatzea. Bai, asmorrekin etorri gara. Zuke ikusentzunezko komunikazioa ikasi zenuen, ezta? EH1, Joan. Ni ere urte askotanan ibilitakoa naiz, eta oraindik banabili irakasle moduan. Hori esan behar nizun, ez zaitu dela gogoratzen, eta galdetunen nizun, ea agertzen ote zinen fakultatetik. Eta zer nolako ikaslea zinen. A ber. Gure amak beti esan du ni naizela 7 ikasle bat. Ze ez naiz sekula oso saiatua izan, nik ere saiatu izan manitz, nota hobeak eta aterako nitukela, baina eneukan ere konbiziorik, nota ateratzeko orduan, sensazio orokor batzuekin beti asmatu dut, gehiegi ikasi gabe edo lan apartekorik egin behar izan gabe, nire karrera aurrera ateratzen. Eta unibertsitateko oroitzapen, behira gaur ere Bilbon hemen buelta bat eman dut, eta alde zarretik eta pixka galdu naizenean, orain, demora pasada, eta sensazio edo oroitzapen oso onak dauzkat edo honekin bakarrik geratzen naiz. Eta ni unira joaten nintzen, bai. Kale batzuk ere egiten genitu, baina nintzen horietako. Eta gainera, oroitzapena daukat klasetan eta ez denetan, baina nahiko, ondo pasa izanaren, klasetan ere ondo pasa izanaren, eta divertitu izanaren, eta sensazio hori daukat. Eta ni ere gogoratzen naiz, irakasle batzuekin, eta irakasgai batzuekin, baina nahiko divertitu naiz unian, eta atera ditut gauzak aurrera, korrekto, ez bikain, ez brillante ere, baina ondo.
Bueno, seguramente ikasle ejemplo ona ematen duzula esan edut ikasle moduan, gerora ere, zeure karrera... Baina gerokoagatik ere diot, zenolako karrera burutu duzun, ikusentzunezkoetan bete-betean. Esan edut, eraman nahi alzaitugula orain, fakultatera itzaldi bat ematera, gure gaurko ikasleak inspiratzera, ez? Fakultatera, zakit, tarteka horrela gauza puntualak egin izan ditu, eta behin goratzen naiz lehenengoa, ja telebistan hasi berean nintzenean, gonbidatu ninuten Bilagonako eskolara, edo Bilagonako eskolatik gonbidatu ninuten hango DBH-ko ikaslei. DBH-ko ikaslekin zerbait egiteko. Hango zinearetoan iritsi nintzen, zinearetoa petau zegoen, eta esan zidaten, bale, Julen, daukazu ordu bete, segi. Eta segi nola zer? Ni etorri naiz, baina zeta. Ez zuk hitz egin, dakizunaz, ostia. Eta orduan jabetu nintzen, nik ez dakit zertaz ordu betez hitz egiteko ezpadan ere buruaz. Eta unibertsiara joateko moduan ez, baina, bai, egia da, ikusentzunezkoa nik oso garbi izan dut ez txikitatik, baina, bai, betitik, pixkate negozio hontan edo sartu nahi izango nuela, eta egia esan oraingoz behintzat, edo orain artekoari begiratuta, nahiko ondo dijoak igula. Txikitatik diozu, txikitan ja etxean antolatzen zenituzten showak, edo gertatzen zen hor? Ez gara showak antolatzekoak izan, baina adibidez, etxean telebista ez du gehiegi ikusi, hori mugak eta badakizu ez da, venga, ordu erdi bat eta nahikoa. Baina telebista gure etxean pizuta egon izan denetan beti egon gara, anaia eta biok oso begira, oso adi, oso telebista zentzurtan jaleak izan gara. Eta orduan, gu 80ko hamarkadakoa gara, ez zegoen telefonorik, ez zegoen hainbeste kamerarik, baina kamera bat agertzen zen aldiro, nik gogoan dut, ni beti jartzen nintzen prest kamera aurrean, aurkezle lanak egiteko, plantak egiteko, zerbait egiteko. Edo ikastolako jaialdietan. Nork izan nahi du aurkezle? Ni. Edo antzerkian nor izango? Ni. Osa, horrelako gauzetarako beti izan dut predisposizioa. Eta nere burua ere seguru horri ikusi dudanez, nik banekien nintzela ezin genero, ez beste zer izango, ez palimazen horrelako zerbait. Oso ondo, postu egiten. Bai, nire pozina goia esan. Anaia aipatu duzu, Antxon, bera ere, zurekin batera egin du bidea nolabait, esan daiteke nahiko duo dinamikoa esan behar nuen. Bai. Egiten duzuela zuen artean, osagarria agian, ez? Zebaitu zuen irudi publiko desberdin samarrak, baina osagarriak, ez? Bai. Zuzara agian, ez dakit esango dizutaren botoko dizut, bota, ni jasotera. Bakizu hemen, auto ezagutzan gabiltzala, agian arduratsua, anai nagusia, bidea erakutsi diona besteari, bestea bihurriagoa, agian, barre gehiago eragiten duena, zu aita zara, bestea osaba moloia, ez da gauza bera aita osaba izatea, ez? Adosaude, proiektatzen duzuen irudi honekin? A ber, gauza igualak egin ditu, orain arte, behira, pixkat Antxon humorearekin eta monologak eta egiten hasi denetik, hor bereiztu dira gure bideak bizitzan behingoz zerbaitetan. Ega bestela oso gauza igualak egin ditugula, oso ikasketa igualak eta lanean ere irratian da telebistan. Zenbat urteko aldea? 3 urte zarragoa naiz ni. Unibertsitatean ere, karrera iguala ikasi dugu, eta kurso batean kointzitu genuen biok lehioan. Bai. Bilbon ezkinen pixu berea, baina ni karrera bukatzen eta bera hasten. Antxon bai gogoratzen dut nik fakultatetik. Bai, berak zure bai. Eta guk normalean gure rolak edo pixkat, irratian ja elkarrekin hasi ginenean ikusi genuen, ni ja lehendik ere banebilen, eta ni nintzen pixkat aurkezlea, edo pixkat irratian hauts nagusia zera mana, eta bestea zen, etortzen zena grazia egitera. Eta guk beti esan dugu, izan garela pixkat txirri eta mirri. Pailazo zuria, zuk esan duzuna zintzoa, ordena eskatzen duena, eta bestea bihurria, beti aldrebeskerietan da bilena. Eta hori oso nahi gabe, ez dugu hori bilatu, oso nahi gabe atera zaigu hasieratik, eta bakoitza bere rolean eroso mugitu gara, eta jakin da gainera osagarriak. Oso osagarriak galera elkarren artean. Beraz, bat egiten du zuen izaerarekin, ez? Etxetik ekartzen du zuen izaera. Bai. Gero aurten ere adidez, gure etxean uda oso mugitua izan dugu semeekin eta zelo kontuak eta anaiaren etorrera zer den, eta guk etxean beti entzun dugu, eske Julen alakoa da, eta Antxon alakoa da, eta aurten gure semeak ulertu nahian eta etxean aritu gara, ostra, ez zote da izango, beti izan ditugu etxean, kanpotik ikusten diren rolak bezala oso esleituta ez. Julen da beti oso segurua eta Antxon da artista da, baina aldi berean aulagoa, eta orain hasi naiz lehendabiziko zalantza egiten ez ote den precisamente horrela. Agian proiekzio bada, besteekin posatzen duten etiketa bat. Eta hainbeste entzun da, ez, zuk ere zure burua konbentzitzen duzu ez, ni alakoa naiz.
baina nik ere, beti, bai, Julen segurua, eta beti aurrera, eta nola konturatzen ari naizen gero eta gehiago, nik ere nire zuloak badauzkadala, besaten du, ostra, igual ez da horren beste horrela, da jaso dugun zerbait, entzun eta sinistarazi diguten zerbait, baina... Eta paper hori jokatu. Bai, Antxon nahi ez orainik ikusten dut, oso seguru, oso bereari helduta, oso konbentziduta, eta... Bai, igual uste baino anaiagoa gara. Dena den zenbat ikasten den seme-alabekin, ezta? Ematen du haiek ikasten dutela guregatik, baina guk ere... Bai. Zenbat gauza bir planteatzen ditugun, nola begiratzen diogun berriro gure haurtzaroari. Bai. Orain kontatu duzuna, Eta oroar guai dago. Eta zu gainera bi seme dituzu ere. Bai. Eta 3 urteko aldearekin. Bai. Eta gainera, ni gauza horietan banaiz pixka bat, gero ez dakit neagramek esango dute, baina gure aitak izan ninduen ni 30 urterekin. Eta 33 urekin Antxon. Eta nik ere semezarrena izan dut 30 urterekin. Bai. Ezkondu nintzen, gure aita ezkondu zen bezala 28 urterekin, da nire... Ta, neskak askotan esaten di, egin zazuna duzuna, eta bai. Itxaron algenuen urte bete gehiago. Edo lehen nago. Baina, bai ez dakit, ikusita patroi batzuk ondo atera direla, igual nere burua nahi gabe dago sartuta ez, gauzak horrela egiten bali baituzu, ondo ateratzen dira. Ondo dago, ez? Ejemplu hona izan duzu, eta eredu horri... Eredu hau getxan daukau. Eta horregatik izango da pixka bat, bai ni ere saiatu naiz patroiak eta mantentzen apur bat, eta nik ere dauzkat biseme, elkarren artean 3 urteko alde daukate. Baina ez dute Julen eta Antxon izan, ez? Ez, azkenean pensatu genuen ez. Hore gehiagizkoa izango zela. Zarrenari eta txikinari ere bai bietan izan duen duda, nik jarriko nion bati Antxon. Bai, Bai. Ze Antxoninik bere izenagatik umetan da parrasko egin diot, ze berak ez zuena, izen zarri izena, Antxon, ze izen daukat, orduan ni hor anaizarrenaren zean, aprobetxatzen nintzen asko. Baina orain asko maite dut bere izena, eta ez diet nire semei Antxon jarri, Antxonekin asko egoten garelako. Litzateke jalea hundi. Ze Antxon? Guk ere badaukagu osaba Antxon bat, gainera. Baina bai, pixkate gure etxeko patroia errepikatu da, eta orain ari naiz ikusten, zer den anaia txiki bat jaiotzea? Zer den zu errege izatetik destronatzera, pasatzea, eta asko jartzen naiz, anaia, gure semezarrenaren tokian ere, eta saiatzen naiz berari ere, kariño eta maitasun handia ematen, txikiari ere bai, hor gabiltza, ikasten demora guztian. Hori da bizitza. Hau ez da amaitzen. Bueno, zure sare sozialetan kuskusreatzen ibili naiz, hemen dokumentazioa oso serio hartzen dugu. Iturrietara jo duzu. Hori da, iturri fidagarrietara, eta asko nabarmentzen den gauza bada korrika egitearen kontua, ez? Asko ibiltzen zara korri egiten, lasterketetan parte hartzen, orain dela gutxi Behobia, parkatu, ez? Naiz oso jantzia. Bai, ondo, Behobian. Zer da, maratoi erdia da? Bai, bueno, justu Behobia Donostia da, lasterketa berezia da, ez da parametroetan sartzen. Maratoi erdiak 21 kilometro ditu, eta Behobiak dauzka 20. Baina da oso karrera. Bai, hori da, ia maratoi erdia. Eta hori ere, galetzen bali madiazu. Zure aitarekin lotura dauka? Bai, ez, enekien hori. Guk etxean beti entzun dugu Behobia. Beti entzun dugu, metatik, aitak egiten zuen Behobia. Urteko zita importante bat. Bueno, bai, hori da, bai, seinalatu bat behintzat. Eta aitak orduan, orain ja running eta horrelako gauzak egiten dira, aitak orduan futin egiten zuen. Futin egiten noa. Eta nik baitut etxean argazkiak aitarekin, Donostiko alderdi ederren, berak Behobia bukatu eta ni umean nintzela. Eta nik Behobian behin apuntatu nintzen horregatik, aitak nola egiten zuen, behin elkarrekin apuntatu ginen biok. Aita eta biok, elkarrekin egiteko. Zerinarekin? Ni neuzkan 17 urte. Aitak 57. Eta lesionatu gintzen, eta ni asko pozu nintzen, ze ez neuzkan 20 kilometro egin beharrik. Ze nien naiz segula korrika zalea izan. Baina beti gratu zait hori, noiz bait Behobia bat egitearen kontu hori, eta behin lanera joan nintzen musika gartzera Behobiara. Eta han flipatu egin, esan, wow, zer dago? Giroarekin? Bai. Ni justu jarri ninduten 16 garren kilometroan edo, 15 garren kilometroan, andamio batean musika jartzen. Eta zen etengabeko festa, nire azpitik, esaten hauek ja etorriko dira txikitu da, eta faltazaie, okerrena faltazaie. Eta keba, flipatu da geratu nintzen, ze juerga zegoenan. Eta esan nuen, probatu gara daukat. Orduan juerga gatik, hasi zara korrika egiten? Bai. Hori bada bitxia, Festa giro horregatik, bai, benetan. Bai, orain bazara korrika zalea. Bai, orain ja bai. Orain adiktoa bihurtu zara nola bait? Bueno, bai, askok pensatuko dute baietz. Gaur egun ja nahi baino ere gutxiago egiten dute, aldudanetan ateratzen naiz. Eta gero nere buruari askotan planteatzen. Ze egiten dut korri, gustatzen zaidalako edo bestek nigandik hori espero delako.
Ez, korri egiteak ematen dit gaur egun ja pereza gero eta gehiago, baina bukatzerakoan daukadan sensazioa. Hain da ona, orduan horren bila. Horrendik ere horren bila, no? Baude artista asko korrika egiten dutenak, gaur egun. Garai batean artistak idazleak alkoholikoak ziren, eta gaur egun korrikalariak dira. Ez dakite Murakami idazle japoniarra ezagutzen duzun, berak idatzi du liburu asko egiten du korri, eta idatzi du ensaio bat horren inguruan, zerta zari gara korri egitea zari garenean, edo lako zerbait. Nik ero baliatzen dut ere. Idazteko? Ez, idazteko ez, nik idatzi ez dut egiten, baina lanean eta zerbait, ez du esan artistikoa, baina bai zerbait ordenagailu aurrean kieto egonda lortuko ez duana, ze ni ordenagailu aurrean kieto liatu egiten naiz, aber bestea. Eta esan dut, noan pensatzera lehiaketa honen dinamika, ez? Edo gombidatu honi ze nondi nora edo ze kolaboratzaile. Edo zer gauza pensatzekoa denean, korri egitea. Mugimenduan asko zabetu, ezta? Eta endorfinak, eta orduan datozkit ideiak. Buah. Eta gero etxera joan, apuntatu, eta hurrengo gunean esaten dut. Hau okurritu zait, baina nola egingo dugu. Baina ideia zaparradarako oso, ariketa oso noa. Bai. Nik ez dut korri egiten, baina nik efektu hori lortzeko, igeri egiten dut. Antzeko... Saiatu izan naiz, Bai, bakoitzak topatu behar du medioa. Bai, meditazio zera bat, ez? Meditazio dinamika bat, zeinetan burua joaten zaizun, ez dakizun toki horretara. Hori da. Eta niri hortarako bintzat, eta gero tarteka, oso gutxi ere, baina karrera batzuetan eta ateratzen nahi, ez da, nere buruarekin kompetizioan. Etengabe. Oso ondo. Telebistan asko agertzen zarela esan dugu, eta beraz aurpegi ezaguna da zurea. Ez dakit hori zelandara mazun, adibidez, kaletik ezagutzen zaituztenean, selfie bat eskatzen dizutenean, autografo bat, ez dakit zer eskatzen den gaur egun. Zelandara mazu hori? Selfie bat eskatzen badiate edo autografo bat ondo. Eskotan gertatzen da, edo euskal jendea nahiko diskretua da horretarako, ez? Eta hemen ezagutu seguro ezagutzen zaituztena. Bueno, segun giroa. Bai, segun eta non. Tolosan, ni Tolosan bizi naiz, eta Tolosa herrikozkorra da, baina deno daukagu elkarren berri, lehendik ere, ez telebistan agertzen naizelako. Bai, baina hor egunero zaude eta ez zaituzte molestatuko. Ez hori da, eta igual kalean noala, atentzio ditzen dit asko, nola aurrek, ez dakit, 8-10 urteko aurrek, begira, iulete diria. Eta pensatzen dut, hauek nondik. Nonik ustetan. Bakizu, ume txikiek ja badutela moila, bai. Instagram eta TikTok. Baina ez hori, famarena Euskal Herrian, gure famarena, nik beti esan dut Euskal Telebistan, eta lasai. Baina oso gauza eramangarria da, erosoa da. Haren, Durangoko azokara joaten naiz, eta Euskal ekosistema, ekosfera hortan, ni adibidez oso eroso sentitzen naiz, eta gustatzen zait, jendearekin egon, eta ezagutu, eta argazki bat. Gauza polita direnean, jendea etortzen bat zaizu esateko, jode, zorionak edo ze ondo, edo entzuten zaitu goizetan, eta... Ez da inoiz egon nola egoera deserosorik edo desegokirik. Noiz bait. Baina ja aztuta daukazu, ez? Bai, ni gauza horietan barkabera naiz, baina aztu ez dutazten. Taberna batean ez zidaten tragorik atera nahi izan. Eta ze ba? Euskal ez dakit. Ez zidaten esan, baina ni telebistan hasi nintzenean reality baten hasi nintzen, aurkezle guta utarrak, Euskal Herrian realityak eta. Bai, horregatik izan zen, puristaren batek... Bai. Gero esango izuz eta bernatan da, non da? Vale. Baina esperientzia txar bat izan... Ez dugu kantzelatuko hemen. Ez, geroztik parranda asko egin ditut hor. Baina bestela esperientzi txarrik ez. Bikain. Beste fazeta bat, musikariarena, ezta? Bai. Perkusio jolea, bateria jolea. Bateria jolea izan dakoa, praktikante oso gutxi. Bai. Beti, perkusioa beti iruditu zait pizkate alperren instrumentu. Bueno. Bai, txikia ginenean, eta musika eskolan, eta, perkusioa aukeratzen duenak, erritmo oso irmoa izan behar du, baina teknikoki ez du ematen oso zaila, ez? Ez du ikasi behar biolin jole batek bezala, behatzak nola jarri nota bat ondo eman alizateko. Baina aldi berean da lideraren rola bai izan behar duela, ez? Indartxu ere bai, indarra behar da. Guri, niri aitak gu musika eskolara txikitsi didatik joan gara, Tolosara, eta instrumentu aukeratzeko garaian, ni goratzen naiz orduan ere tromboia, nik gero tromboia ere jo izan dut, pixka bat, baina... Txarangetan eta? Bai, inauteritan, tromboi bat erosi nuen, eta inauteritako abestiak ikasi nituen gutxura era, eta inauteritan tromboiarekin anteatzen nintzen, baina aitak esan zidan, jarri nere parean, zei antzani oso mugitua, ez mugitua trastean itzerako, baina geldik ezin egon eta beti askuekin eta hankekin eta papapa.
eta esan zian, kopiatu erritmo hauek, eta aitak mai gainean erritmo batzuk egin, ni neuzkan 7 urte orduan, eta ni kopiatu, eta esan zuen, bale, osan da, zu perkusioa, ze berak letu zuen artikulu batean, ume mugituak perkusioan apuntatu dira. Zure aitak ez zuen jotzen. Ez. Horretan, desberdin duzara. Bai, baina gure aitak beti eraman du musikoat barruan, eta berak askotan esan izan du, guk ezkenukan, umetan baliabiderik, eta gero berak orain saxofoia jotzen du. Bai, etxean autodidakta kaskagorra gizona, eta gaur egun saxofoia jotzen du. Baina ni apuntatu ninduen perkusioan, gero atzetik Antjon ere, noski, perkusioan. Antjonek ere perkusioa aukeratu zuen. Eta egia da, guk gure ikasketak, nik musika eskolan egin nezaken rekorrido guztia inuen, 8 urte pasan dituen perkusioa ikasten, nik gaur egun jotzen du tamborra eta bomboa, baina xilofonoa eta barimba eta timbalak eta bandan jo dugu, eta gero beste 2 urtez bateria ikasketak egin dituen. Orduan, bueno, apal, baina gure gauzatxoak egin ditu. Behintzat ikasi, teknika bat, eta ni hortaz oso arronago. Ze horrek adibidez, eman digu guri aukera, ez munduan zehar, baina, bueno, Ebrotik bera, Espainian zehar, bastante mugitu gara, txarangarekin, Euskal Herri osoan, gero nik berbena talde bat ere baneukan. Bai, horien ekien baitu. Bai. Kuadriako 2 biski, haien anai azarrena, 3 soinu joleak, eta bateria falta, eta orduan nik batxiergoko lehendabiziko mailan, hori 15-16 urterekin, hasi ginen, eta nik 2 urte egin ditu nahiekin. Antjon ez zegoen orduan ez, bai, kanpo. Eta, bueno, xoix batzuk, nik 16-17 urterekin Patrika beti neukan beteta. Eta txarangarekin erasko mugitu gara, eta gaur egun oraindik ere musikarekin daukan lotura hori ez dut askatu nahi, eta orduan txarangan oraindik ere jarraitzen dugu. Osando, bueno, perkusionistak alperrak direla hori esan dut provokazio moduan besterik gabe. Bai, pixka provokatu nauzu, bai, seguri gaina txarangan esatik gutezuek ez zarete musikoak, zuek zarete paramusikoak, eta horrelako, bai, entzun behar diren gauzak. Gero egia da, nik ulertzen dut, norbaitek, inauteritan txarangan jo nahi dut, bomboa joko dut, ez? Hori baino gauza tontoago eta eresagurik, baina gu beti alegintzen gara, eske bomboa ondo jotzea. Hori beste gauza. Akila heldu arra horrela eta jo bertzen. Bai. Bueno, nik gainera pandero jolea naiz, Begira, cuidado. Oso zaila. Bueno, badauka bere gauza. Ze saiatu izan naiz, ez? Esan, perkusio jole izan da, zaila egiten zait, panderoarena ez da erresa. Baitu, beraz, ikusten duzu argi eta garbi provokazio bat zela, ez du da sinisten. Erori naiz provokazioan, Ondo. Bueno, ez dakitola beste galderaren bat nahiko zenuken erantzun. Zu beti zara elkarrizketatzea. Elkarrizketatua, inoiz pentsatu duzu, elkarrizketatua banintz, desiatzen egongo nintzateke hau erantzuteko. Duzu baten bat? Ez, gainera nik daukat peligro bat, nere buruari buruz izketan hasitakoan naiz geratzen. Bueno, baina horretarako etorri zara. Bai. Horretarako etorri zara, eneagrama ere auto ezagutza bideo bat da, baina auto ezagutza bideo horretan, badugu 3. lagun bat. Ez dizut oraindik aurkeztu, baina hor begira, laguntxo bat izan dugu. Berak dio eneagraman aditua dela. Eta zure enedatipoari, berak ala dio, eta ala sinistu behar diogu, zure enedatipoari buruz zertxo esan nahi omen du. Orduan, atrabitzen bazara, nirekin atrebitu zara, berarekin ere atrebituko zara noski. Esan sartzeko. Adituari, ongietorria emango diogu, Jokin Amestoi da bera. Julen, Jokin, Julen. Kaixo, urte askotarako. Berdin. Ze, asko izango duzu esateko, ez? Hemen denetarik entzun dugu, pista ugari eman dizkigu, gomidatuak. Tentu zentzuten aritu naiz. Bai, ez da beti bezala. Eta badago materiala. Eta kasunetan uste dut nahiko argi dudala. Baina, bada ez bada, pare bat galdera egingo dizkizut aldez aurretik. Vale. Ziurtatzeko. Venga. Zuretzat, bai, erresak. Venga, saiatu gara. Entzun mesedez. Venga. Behobia Donostia bukatu berri duzu. Zer da, burura datorkizun lehen da biziko gauza. 3 aukera emango dizkizu. A. Aupa, aurten ere lasterketa egiteko gai izan naiz. Forma oneanago, Julen, zorionak. B. Iaz baino denbora gehiago behar izan duke lasterketa amaitzeko. Kagoen zotz! Urrengo denboraldian kaina gehiago emar diok, Julen. Eta C. Nekatuta, baina pozik. Iaz baino marka hobea gainera. Urrengo urtean, erronka berria. Maratoia, Julen, maratoia. A, B ala C. Pixka bat 3. Pixka bat 3. Bukatutakoan, ze ondo beti. Naiz eta, adibidez aurten ere egin dut, eta nere markatik urruti. Baina jakinda ze etxeko lan egin ditudan aurten, da zertarako nengoen da, esan dut, bukatutakoan, gainera hori,
endorfinak aipatu ditugu, eta zaudea tope, eta festa hori, eta bukatutakoan ze ondo. Handi pixka batera, urrengo urtean guazen pila jartzera, eta ez urrengo urtean precisamente, baina noizbait maratoia egiteko gogoa badaukat. Orduan, bukatutakoa malima da, ze ondo. Bai, bai. Hala ere, pista gehiago eman ditu ere. Ez da guzti zintzoa ere, gero beti segituan etortza ezkit, urrengo urtean, eta noiz bait manatoia. Eskerrik asko detaile horiek emateagatik. Detaileak ere hor daude. Balio didate. Beste bigarren galdera bat ere badaukago. Entzun mesedez. Kuadrilako bazkaria daukazue. Hilabeteak dira, ez duzela alakorik antolatzen. Elkartu zarete. Zure jarrera. Zein da? 3 aukera. A. Isilik nago. Gainontzekoek zer kontatzen duten arreta zentzuten. Nahiko eta soberan hitz egiten dut irratian. Hori ez da zuzena. Banekien, hori etzela izango zurea. Hori ez da aukeratuko. B. Ez dakit nola egiten dudan, baina beti bukatzen dute elkarrizketetako erregea izaten. Eta gainontzekoak niri entzuten, jakina. Hori ere ez da zuzena. A ber, ze. Venga, ze. Ze. Betiko kontuak, betiko komentarioak. Gero eta aspergarriagoak eta jasan ezinagoak egiten zaizkit kuadriako bazkariak eta solasaldiak. Keba. Falta da D, beste aukera falta da. Beste aukera falta da. Beti pensatzen dut, jode, hau gehiagotan egin behar dugu. Gehiagotan, bai. Ze orain, bizitzak jarri gaituen tokian eta momentuan eta egoeran. Arriskutsuan zaudete. Bai. Baina, ez, eta azkenekoarekin ari naiz akordatzen, da, eski, ze ondo pasan nuen. Noiz izan zen, aspaldi? Noiz bai, uda baino lehen. Uda aurretik. Eta beste bat, ez? Eta nereak ja izaten dira, kontala, euritan tatxoak bezala. Eta erregez nahiz izaten, baina hitz egiten dut. Eta entzun ere bai, eta ez oso ondo pasatzen dut. Bai, normalean. Julen, lasai, D onartuko dugu, baina uste dut nahiko argi daukadala zein eneatiporekin egiten duzun bat. Aurre ikusten zuen berak, D aukeratuko zenuela. Hain da aditua eta azkarra, gure jokin? Ez dut ez ere esan, baina tramparekin zauden galderak egin. Ba, ez da. Eta dagokidana, nik beti galetzen dut. Ona da, txarra da. Ulertzen ez dudan gauzetan. Entzun mesedez. Jakin nahi dut pixkat, kokatu nahi dut nire burua. Ondo ez. Enneagramaren barruan, ona eta txarra simple egia litzateke. Ja. Kusi behar duzuna da, ea benetan berezitasun hauekin bat egiten duzu, asko, gutxi, batzuekin, besteekin, bat ere ez. Entzun mesedez. Julen, nire ustez, lehen da biziko enea tipoarekin egiten duzulako bat. Eta nolakoak dira pertsona hauek? Perfekzioa bilatzen dute etengabe. Gauzak hobetzen saiatzen dira uneoro. Euren akatsez oso konstiente izaten dira eta horregatik sarritan errudun senti daitezke. Baina, aldi berean, besten akatsez ere jabetzen dira jakina eta horrek amorrua piztu dezake beren barruan. Eta zenbait kasutan baita kanpoan ere, liskar moduan inguruko pertsonekin. Orokorrean, arduratsuak, zintzoak eta langileak izaten dira. Baina, perfekzioa etengabe bilatzeko ahaleginaren ondorioz, lehen eneatipoko pertsonek zailtasunak izaten dituzte benetan erlaxatzeko eta orainaz gozatzeko. Egin beharra, plazeraren gainetik egoten baita eurentzat. Txalo bero bat, hori nizni. Bai. Bat zatoz. Perfekzioa entzutea etzai gustatzen, ze nik ez nuke perfektua izan nahiko, baina egia da saiatzen naizela gauzak ondo egiten, eta ez baditut egiten nik esperu duan bezala txinatu egiten naiz. Eta batez ere, ari zinen hori irakurtzen da, hemen sorbalda gaineko deabrutxoa entzuten ari gintzen, nire bikotek idea, bai, bazara. Eta gero hori nire buruarekin bazuk esan zuna plazerrarena. Utzi zure buruari plazer gehiago senditzen, eta ez horremeste egin beharra. Korri egitearekin. Korri egitean niretzako asko izan da egin beharra. Ez? Piskat, ni zer naiz. Zeure buruari demostratzeko. Bai, edo eraiki du nere burua, eta nere burua da, hori irrati esataria, telebistako aurkezlea, orain aita, korrikalaria, eta orduan korrikaria bali banaiz egin, berdut, korrika, ez? Plazeraren gainetik ere. Bai, banaiz. Uste dut ez duzula inoiz asmatu, hain modu borobilean, ez da? Nola ez. Hemendik aurrera jabe. Pega gutxi jarriko nizkiok. Alata guziz ere, eta horri buruz ez dugu hainbeste sakondu aurreko saioetan, baina eneatipo bakoitzak
azpitipo batzuk ere baditu, edo subtipo batzuk ere baditu. Eta hor, nabardurak egoten dira, batzuetatik bestetara. Berezitasun nagusiak denenak izaten dira, baina, gero, jokaeran aldeak egoten dira. Kolore diferentea daude. Eta guk gaur pixka bat gehiago sakondu nahi dugu. Beraz, oso ondo. Hori da, 3 subtipo ditu eneatipo bakoitzak, eta bakoitzaren berezitasunak irakurriko ditugu, jakiteko ean non kokatzen zaren zehatzago. Ondo iruditzen? Urrengo pauso emateko prest? Bai, goazen barrura. Ados. 3 subtipo. Kontserbazioa, sexuala eta soziala. Horiek denetan izaten dira. Eta berezitasunak hauek izaten dira. Kontserbazioa. Azpitipo honetako pertsonak oso jatorrak, atseginak eta zentzudunak izaten dira. Haserrea barruan gordetzeko ohitura izaten dute. Gainontzekoen ongizatea bermatzeko lan handia egiten dute. Dena ondo egiteko beharraren ondorioz ordea kezkatuta egoten dira maiz. Eta gauzak aldez aurretik planeatzeko ohitura izaten dute. Oso planifikatzailea, bai. Horretan ere bat, beraz. Bai. Ados. Hala ere, bueno. Igual besteak entzun behar ditu. Entzun nahi dut, eskeia, esan dizkiazunean subtipo hauen izenburuak batek eman dit horrela belarrira. Hor ez dago tramparik, lasai, Vale. Gainera, ez, baina sexualarekin guaz. Guazen. Harreman intimoetan bilatzen dute perfekzioa batez ere, lehen da biziko eneatipoko subtipo honetako pertsonak. Ez. Lanean ere buruarekin oso kritiko naizen bezala, hor ez naiz... Oean lasai. Hor bai plazerra. Sexualek sarritan idealizatu egiten dituzte harreman hauek, eta ondorioz sarritan zailtasunak izaten dituzte euren espektatibak asetuko dituen pertsonak aurkitzeko. Bueno, esan du ezetz. Bikote harremanetan, baztertuta sentitzaren beldur izaten dira, eta horren ondorioz gauzak ondo ez dozenetan, oso jeloskorrak izan daitezke. Ez. Hori bai naizela. Ez da kasua. Hori seguro ez. Ados. 3. subtipoa, soziala. Zailtasunak izaten dituzte gizartean integratuta eta eroso egoteko. Zergatik? Euren burua onesten dutelako batez ere. Eta horren ondorioz, batek baino gehiagok pentsa dezake arroputzak direla pertsona hauen. Gai sozial eta politikoek interes handia pizten diete. Moralaren eta etikaren zaindariak dira, sarritan euren interes pertsonalen gainetik jartzen dute gizartaren ongizatea, eta zurrunak izan daitezke. Olakorik ezagutzen dut. Esaldi batzuk guai daude hor, baina hasi zara esaten sozialki integratzeko, keba. Osa, niri pasan zait justu kontrakoan, ni naiz oso soziala. Osa, bakarrik eta egotea ondo, baina beti asteren iristen da, eta beti ari naiz. Venga, ostiralontan zer, larunbatean zer, igandean zer, eta agenda gutxi bali dago, tarteka, hori ere ondo dago, baina beti betetzen. Venga, hauekin elkartuko gara, hauekin bazkari egingo dugu. Lehen esan dugu, aldez aurretik gauzak planifikatzen beraz. Bai. Eske, hortan bai. Igual lehenengoarekin geratuko nintzateke. Kontzervazioa. Bai, gertuen behar bada, bai. Ze sozialarenak eman dit belarrira, ostra, soziala hori naiz ni, baina ez zai gustatu. Ez zai gustatu zesan duzun, da naiz identifikatu da sentitu gainera. Ez dakit pista batzuk eman dizkizugun, pixka bat zure jokaera, Ez da izaera, jokaera. Pixka bat hobeto ulertzeko, definitzeko. Lehendabizikoak nola du izena? Lehendabiziko eneatipoa? Izan daiteke erreformatzailea. Bai, hori da. Baina gero askotan emozio baten menpean egoten dira eneatipo bakoitzeko pertsonak. Erreformatzailea. Eta lehendabiziko azpitipoa da? Kontserbazioa. Ni naiz erreformatzailea kontserbadorea. Ematen du erresumo batuko kargu politikoa naizela. Ez baina pixkat horrekin geratuko izateke. Bai. Nahi izan ezkero, harakatu pixka bat gehiago. Hori da. Hemen eman dizugu abia puntu bat. Bai. Ez dakit hemen dikaterako zaren zeure barnean gehiago begiratzeko gogoz edo kontrakoa. Ez baina horrekin begira, eta lehen aipatu dizut udara hau, eta pixkat barrura begiratzearena, eta ostranin nolakoa naiz, eta zergatik, eta ari naiz gero eta gehiago eta interesa handiagoarekin pixkat nire burua ezagutu nahian, ez horren beste ez agobiatzeko, ez asarretzeko, ez frustratzeko, eta hortan abil. Nire buruarekin asko izketan, eta orduan, ezagutzeko, nire burua pixka gehiago ezagutzeko balio mait, ongi etorri. Ondo, guk hemen beti esaten dugu nork bere burua ikuskatzen duela hoberen, baina lagunduta egitea ere polita dela, edo abia puntu polita izan daitekela, eta hemendik aurrera, segi zure bidean, eta mila esker benetan, hau izan da guztia, benetako plazer bat.
Bigarren demoraldia egiten bali duzu etorriko naiz berriz, Ea Lasai beste asko, azpitipo batean erortzen zaren. Ea nire jokaerak aldatzen ditudan, edo lenguan segitzen dudan. Posible da, ezta? Horiek ala izaten dira, Horiek eraldatzen eta aldatzen doaz bizitzarekin batera. Guk eraldatzen goazelako. Ikusiko du, eskerrik asko zuei gonbidapena batik. Hause izan da dena, gogoratu 9 eneatipo, munduan egoteko 9 modu. Hurrengo eneatipor arte. Eneagrama podcasta begirak ekoitzi du EITB Mediarentzat. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.